Yo a esquiar empecé casi con un año y pues con andadores empecé a tocar la nieve y luego entre los 4 y los 5 años me metieron en un club, en unos cursillos a empezar a esquiar y así, y a competir empecé con 6 años más o menos. El papel que ha jugado la nieve en mi vida, la verdad que lo ha sido todo. Me introdujo mi padre sobre todo en el mundo del esquí, ya que él era esquiador y fue deportista profesional también, y él ha sido básicamente el que me ha llevado hasta donde estoy hoy. Mi padre fue deportista profesional tanto de esquí de fondo como de triatlón de invierno. Hasta esta temporada él ha sido quien me ha entrenado y quien me ha llevado y quien me ha enseñado absolutamente todo. Y actualmente él es entrenador del equipo nacional de esquí de fondo de Chile y ahí está. Hogeita hamabost urte dauzkat, eta nire ibilbide ja bukaera gertuko ikusten dut hasiera baino. Orain daude Joko Olimpikoak hemendik gertua, eta ideia da han egotea eta atleten emaitza onena lortzea han. Beijingen 30 kilometrotako lasterketa hortan ezin izan lortu Espainiako historiako emaitzen ona lortzea, 19. postua dala. Kilometroak moztu arazi zuten 50 kilometrotako lasterketa hortan, eta gelditu nintzen pixka bat arantzakin emaitz hori hobetzeko. Ideia da lau Joko Olimpiko hauetan borobiltzea nere ibilbidea, baino azkenean nahi etela da hobetu egin dituten emaitzak aurreko Joko Olimpikoetan, eta ni gustatuko litzaidake hobetzea, baino 15 lehenengotan egoteako gai uste dut bai naizela ondo baldin banago fisikoki. El objetivo de todo deportista es ganar una medalla olímpica, que es lo más complicado que hay, pero como sueño y como objetivo sería eso. Primero ir a unos Juegos Olímpicos y luego ya una vez estando ahí, pues ser ambicioso e ir a por la medalla. He estado en el Campeonato del Mundo Junior, que a nivel de resultados y así no estoy muy contento, pero bueno, es un año nuevo, año de transición y de ir mejorando e ir buscando objetivos nuevos y tener en mente los errores que se han hecho para el año que viene. Cada cosa es una época y una etapa que tienes que ir superando niveles, como el mudarte a otra ciudad, el empezar a salir más al extranjero, a competir con gente que tiene mucho nivel o incluso más nivel que tú, o ir a unos Juegos Olímpicos o entrar al equipo nacional este año. Son todo épocas y esfuerzos que hay que ir superando y hay que ir escalando. Gaztaroan rolleskitan ez ginen ibiltzen hainbeste o hain bezala, negua iriste zala, ja irailean ja haste ginen pixka bat ikutzen gehiago, eta noizean behin igual lasterketan bat edo egiten genuen, ernialdeko gara bezala, edo holako lasterketa pixka bat prestakuntzan puntua hartzeko, neguari begira, baino orain egun ezinbestekoa da gure prestakuntzan eta ia egunero rolleskitan ibiltzea. 70% gure prestakuntzan ezinbestekoa da momentu honetan, eta ja lehenengo edo bigarren astetik ja haste gea ja rolleski sartzen, maiatzetik, eta ja prestakuntzan ia egunerokoa. El haber entrado al equipo nacional sí que ha sido salir un poco de mi zona de confort, porque antes estaba con mi padre y era todo un círculo más familiar y más cercano, pero sí que es verdad que con los entrenadores que hay y con los compañeros que tengo en el equipo ha sido salir de la zona de confort, pero también te da tranquilidad de estar con gente que sabes que está ahí, que te valora y que te puede ayudar en lo que necesites. Creo que lo veo como una ventaja lo de ser joven, ya que si hubiera empezado con 30 años no tendría nada que hacer en el deporte, pero habiendo empezado desde pequeño y habiendo tenido los recursos que he tenido y que soy joven, me da la esperanza de poder seguir mejorando y avanzando y la motivación de seguir adelante. Borroka ja bazen selekzioan egotea eta honetaz bizitzea, baino ja selekziotik kanpo geratu nintzanean beste borroka bat hasi nintzen, jarraitu nahi nuelako mundu hontan eta izan da babeslekin borroka, dirua gehiago eskatzeko borroka, mundu honetan jarraitzeko eta oraindik kirol mundun jarraitzeko maila honetan. Ni uste nun, ja selekziotik kanpo neonean ja imposible izango zala nere ibilbidea jarraitzea, baino birrasmatu naiz eta leheno zan entrenatzea, lehiatzea eta deskansatzea, eta ya está. Eta, tokatu zait 3 urte hauetan, dena egitea, eta egia esan oso gogorra izan da, baino ere bai pertsonalki izan da reto oso handia. Netzako Cortinako Joko Olimpiko di berezik, ze egiten dira Val di Fiemmeko bailaran, eta netzako Val di Fiemmeko bailara izan da oso garrantzitsua nere ibilbidean. Emaitza onenak munduko kopan hor lortu ditut, eta egia esan 3 Joko Olimpikotan egon naiz, eta denak izan dira oso urruti. Eta nere familia bai Pyeongchangen egon zala, baino gustatuko litzaidake ezagutzen den jendea gerturatzea eta nei ikustea azkeneko, ez dakit azkeneko lasterketan izangoan, baino, behintzat azkeneko igual nere joko olimpikoak han igual han izango dira eta igual nere bukaeran izan daiteke. Ya más allá de que fueran los del 26 o no, ir a unos Juegos Olímpicos es para mí el mayor sueño de un deportista, de un atleta, y significaría absolutamente todo. Todo lo que llevo trabajando toda la vida cobraría sentido. Egunero entrenatzen denen, ilusioa daukat eoteko, Italien dea gertu, eta gustatuko litzaidake, familia eta lagunekin elkarbanatzea laugarren Joko Olimpiko hauek eta disfrutatzea.